Eta zentzuetan nik uste ez dela autobiografikoa, ez nahiz inoiz Bartzelonan bizi izan, edo Milanen bizi izan adibidez, ez Londresen edo Berlinen bai, ez beste tokietan. Baina zentzuetan uste dela ez autofikzio hori, ez azkenean. Ez dagotzen dituen hiriak dira, baina azkenean elementu batzu direla, ez direla bereak, ez da asko eta gehienak ez direnak bereak, batzuk oinarrituta, baina ez dagotzen duenan jendean, bai eta ez uste dela distorsionatua, baina gehiagoa ez. Zure esperientzian edo ezagutzen oinarrituta uste duzu gero eta berdinagoa dela Europako hiriburu bateko edo besteko bizimodua, izaera, idiosikrasia, nolabaiteko globalizazioaren berdintasun baterantz goaz edo existitzen dira nortasun lokala, nazionala, dala. Badaude, existitzen dira ez, baina nik uste zentzu horretan baina ez pixkat katastrofiko izango naiz eta nik uste zentzu horretan bagoazela bide horretan ez, eta horregatik gentrifikazioa. Igual ez da txarra? Nire uste baietz, bai, nik uste baietz. Apokaliptikoa zen. Iruntzentu batean ez. Eta horregatik gentrifikatzea ez. Berlinen ikusi dut, zerazkako jondan eta Londresen pasatzen ikusi dut eta gertatzen ikusi dut ez. Eta, zentzu horretan nik uste dut nahiko igual sentitu izan naizela Berlineko hiri batzuetan edo Londreseko hiri batzuetan ez. Eta nik uste dut ez bakarrik bideo horietan, baizik eta norbait Parisera baldin badi joan,